Botoia usakatu beharko da. Kakazarra. Erraza da, ba? Amaia! Baxuago. Bestela besteak molestatuko dituzu. Zuk badakizu kopiak egiten? Noski? Zer nahi duzu kopiatu? Zure apunteak. Baina nola? Ez zara klasera joaten eta ez dakizu apunteen kopiak egiten? Bueno, burrarik ez, mesedez. Koete bat gidatzea errazagoa da eta. Ondo da. Eman apunteak. Hasteko, kopiagailua ondo jarri behar da. Ondoren, paperak hemen jarri behar dira. Bai, amatxo. Aizu, laguntzea nahi baduzu, ez jo adarra. Ados, barkatu. Tira Josu, jarri men. Jarri? Nik azalduko dizut, baina zuk egin behar duzu. Bai, horrela ikasi egingo dut. Horixe espero du nik. Hartu paperak, Bai. eta hor jarri. Ondo da. Apunteak bi aldeetatik daude idatzita, kopiak ere bi aldeetatik. Oso ondo. Ez baina zu aproposari zara? Adarra jotzeko gogoarekin ez da? Ez, baina enaiz batera bila tramankulo hauekin. Tira lasai, nik egingo ditut kopiak. Ez zara oso trebea ez da? Zer esan duzu? Ez errez lasai, nik egingo ditut kopiak eta killo. Jarraituzuk, orain ez duzu arazorik izango. Baina ez duzu arazorik izango. Ze esan duzu? Ez errez neska, lasai. Baina ez kontatu inori, Mari maistra.